2024an dagoeneko 50 hildako izan ditugu Euskal Herrian. Hildako hauek lan istripu traumatikoetan eman dira eta hildako hauen arrazoia patronalak prebentzio araudia betetze ez duela da. Honen atzean, esan behar dugu, hildako kopuru hau soilik izeberjaren punta dela, honen azpian milaka eta milaka istripu izaten direlako urtero eta esaterako joan zan 2023an 100.000 istripu traumatiko errekonozitu zituen administrazioak Hego Euskal Herrian esan bezala. Hau, istripuei dagokienez, salatu behar baitugu, gaixotasun profesionalak modu sistematikoan ezkutatzen direla. Egoera latza hau gertatzen da, patronalak absentismoaren inguruko diskurso faltsu bat eratu duenean, eta zenbaki hauek erakusten dute argi eta garbi nola absentismo horren atzean benetan dagoen arazoa patronalaren lan osasunaren ezbetetzea dela. Hauek ez dira istripu arruntak, hauek dira hilketak.